Karbon aztarna da pixkat objektu batek bere bizitzan zehar zenbat CO2 emititzen duen airera edo, eta kilogramotan neurtzen da, eta hor kontuan hartzen da pixkat bere materiala, transportea, ez da berdina abioiez edo kamioiez eramatea. Eta baita nun sortu den, nun erabiliko den, ea gero birziklatu daiteken, zenbat energia erabili den hau fabrikatzeko, beraz bere fabrikazio metoda ere. Gukin dauna da azkenean gaur egongo zurreko tabla baten nukleoa aldatu dugu kartoizko nukleo batekin, eta gure helburu nagusia izan da kutsadura edo karbono emisioak ekidin edo murriztu, eta hori kartoizko nukleo batekin produktu garbiago bat lortu. Eta gero simulazio batzuen bidez eta aztertu dugu hau egia den, eta garbiago bilakatu dugu, eta bai, karbono aztarna aztertu dugu, eta ikusi dugu dexente jisten dela. Kartoizko nukleoa egin dugu, batez ere hori kartoia nahiko harina da, eta tablan harintasun puntu bat ematen dio. Gero bere fabrikazio prozesuan ez da horren beste aztarna lagatzen, birziklagarria izan daiteke ere bai kartoia, eta faktore guzti hori bai kontuan hartuta, produktu sostenible bat izan daiteke. Proiektu hau egitea eman digu aukera pixkat ikusteko benetan klasean emandakoa zerbaitetarako balio dula, ez dela bakarrik ikastea zer den karbono aztarna, nola aztertzen den, sino guk ere aztertu dugu eta ikusi dugu gauza batzuk aldatuz, parametro batzuk aldatuz, zerbait hobeagoa edo garbiagoa egin dezakegula. Nik uste gainera gure ekoteknologia gradua izan da, enpresa batian lanean haste ganean edo gure enpresa bat irikitza baldin badugu, gure ezagutza jakin da, gure esku dago jasangarritasuna inguruan edo ingurumenean inpaktuan lan egitea.